Egunon guztioi, lehenik eta behin ongi etorriak gaurko ikastaro berri honetara. Udako ikastaroak azkenengo urteetan, batez ere Donostian ospatu egin dira. Igaz, ostera hasi ginen Bizkaian, Bilbon, hain zuzen ere, lehenengo ikastaro bat egiten, udako ikastaro sorta horren barruan. Eskerrik asko horregaitik Euskal Herriko Unibertsitateari, igaz emandako aukera horregatik, guretzat importantea zelako udaiko ikastaroen oihua ere Bizkaian eta Bilbon entzutea. Udako ikastaroa antolatu genuenean argi genuen gauza bat. Naziarte mailan ezaguna izango zen udako ikastaro bat antolatzea. Naziarte mailan, naziarte mailako adituak, erakundeak izango genituelako gure artean. Nik uste dut hori gaurko ikastaro honekin lortu egin dugula. Google, Japoniako gobernua, Irlandako gobernua, eta nola ez Euskadiko eragileak eta erakundeak daude gure artean. Ikastaro honetan sormenaren industriaz ariko gara. Sormenaren industriak Europan oraindik sektore txikia da. 3,8ko lanpostuak ematen dituzte Europa mailan eta 4,5ko barne produktu gordina. Sektore beraz txikia. Baina sektore sortzailea batetik eta hazten ari duen sektorea. Gogor, sendo, indartsu azkenengo urteotan. Horregaitik, Europako Komisioak orain dela hilabete batzuk Creative Europe ekimena martxan jarri zuen 2014-2020 sei urteko prozesua bultzatuz. Estrategia horretan, Europako estrategia horretan, asko dira kontutan hartzen diren jarduerak eta esparruak. Bizkaiko Foru Aldunditik eta sormenaren industrian inguruan dauden ekimenak eta enpresak eta esparruak kontutan izanik, guk lau esparru hartu egin ditugu eta bultzatu nahi ditugu. Batetik modaren esparrua, bestetik diseinuaren esparrua ez bakarrik diseinu industriala, baizik eta beste esparru batzuk hartuaz, ikus-entzunezko new media, edo, deitzen dana, eta bideojokuen esparrua. Hoietan sendotuko dugu gure apustua eta hoietan ikusten dugu erronka paregabea dugula Bizkaian. Zergaitik sormenaren aldeko apustu hau, batez ere jarduera ekonomiko berrien aldeko apustua delako eta enplegu kualifikatuaren aldeko apustua delako. Horregaitik egin dugu apustua Bizkaiko Foru Aldunditik.